Bueno, egun ondan hori, ordua izan da, hasiera emango dutzagu urte honetako azken artezkaritza batzordeari. Eta lehenengo puntuagaz hasiko gara, 2008ko azaroaren 15ko artezkaritza batzordearen bileraren aktaren onarpena. Ez dugu ezebe jaso, bideoakta da, beraz, espado inozu ezer, onartutzat emungo genduke, onartutago batez. Bigarren puntua, 2008ko hirugarren hiruhilekoari dagokion berangorketasun txostenaren kontu enmotea. Bueno, txostenea deialdiagaz batera jaso dozue, eta txosten horretan ondorietan adierazten dan moduan, ordainketaren 100% lege epeen barruan eginda. Epe barruan ordaindutako fakturen 189,30 registro dataren ondorengo 30 eguneko epearen barruan onartu ziren. Kulturretxearen ordaintzeko batazbesteko aldia aztertutako aldian 3,77 egunekoa izan da, 9 egunekoa eta 4,13 egunekoa izan da uztaila abuztu eta irailean urrenea zurren. Eta 2008ko hirugarren hiruhileko ordaintzeko batazbesteko aldi globala 5,6 egunekoa izan da, gehienezko muga gisa ezarritako 30 egunen, baino gutxiago beti ere. Beraz, behin fakturak aurkeztuta, bizkor baten ordaintzen dugula, argi dago. Honen inguruko preguntarik ez badau, urrengo puntura joango nintzateke, hirugarren puntu izango litzateke, LPZ moldatzeko proposamena onartzea, zerbitzu askotariko teknikari laguntzailearen postua amortizatzea eta produkzio eta mantenimendu teknikari laguntzaile postuen beste dotazio bat sortzea. Bueno, proposamenean ikusiko zenuen moduan, eta zuzendariaren txostenean, 2022an errepetean moldaketa bat egin genduan, hain zuzen be, zerbitzu askotariko postu horretan amortizatzeko proposatuz eta estabilizazioan hasi ginenean. Beraz, gaur eguneko kulturretxearen behar izanak jasota dagoz zuzendariaren txostenean, zeintzuk diren, eta orduan proposatzen dena da zerbitzu askotariko teknikari horren postua amortizatzea, behin langilea jubilatu danean, eta mantenimendu eta produzio teknikari baten beste dotazio bat sortzea. Gaur eguneko erabili behar dugu zen material, tresna eta hainbaten jakituria hobetu behar da, gehitu behar da, eta postu honek hobeto asetuko dagozan behar izanak. Beraz, postu bat kendu, beste bat sortzeko, maila altuago bategaz. Eta perfila P3 izango litzateke bai idatzizkoan zein ahozkoan. Kuriositatea besterik. Hor egiten da postu baten amortizazioa eta postu berdinen aldaketa edo hori kendu eta beste bat sortu? Kendu eta sortu. Izaten izango litzateke transformatu titulazio gehiago eskatuz, jaz litzateke izango C2, izango litzateke C1, hau da maila altuago bateko eta ikasketa gehiago behar dauzen postu bat da, eta behar izanako beto-beteko dauz jakituri ekstra horregaz. Eta orduan, transformatu, baina transformatu izatez, bat kendu eta beste bat sortu. Honen inguruan pregunta gehiagorik ez badau, boskeketara pasatuko, proposamenaren boskeketara pasatuko gara. Aldeko botuak, Eusko Alderdi Jeltzarlea eta Alderdi Sozialista, abstentzioak, gainontzeko guztiak, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Alderdi Popularra. Beraz, onartuta geratzen da proposamena. Urrengo puntua be, LPZ-ari dagokio, esango litzateke LPZ moldatzeko proposamena onartzea, LPZ-ako bigarren lanpostuaren izenaren aldaketa onartzea, jendaurreko administrari dagokiona, bai eta berariazko osagarria. Bueno, espedientea be jaso dozue deialdiagaz batera, eta hemen, ikusiko zenduen, jendaurreko administrari postua daukagula, eta egiten duguna da, jendaurreko behar izan edo betekizun hori
postu honerik kendu barruko lan guztiak egiteko. Hau gertatzen danean, ordutegia aldatu egiten jako. Ez da lan gehiago edo, ordu gehiago edo gitzea egingo dagoenik, baizik eta jendaurreko ordutegiagoanean, ordu zehatz baten egon beharreban bere lanpostuan, ez da? Jendaurreko lana egin alizateko. Kasu honetan, ja ez dago egon behar ordu zehatz baten, flexibilidadea dauka, eta horrek bere postuaren soldataren balorazioan eragina dauka. Beraz, ez dagoenez flexibilidadea daukanez, eta ja ez dagoenez egon behar ordu zehatz baten, balorazio manualeko 2.5 atala aldatu egiten da, la diversidad horaria aldatu egiten jako, eta orduan hori da dakargun aldaketa. Bastaki preguntarik deko zuen honen inguruen. Ez badago, bozkaketara pasatuko gara, aldeko bozkak, Eusko Alderdi Jeltzalea, abstentzioak, eta Alderdi Sozialista, abstentzioak, gainontzeko guztiak, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Alderdi Popularra, beraz, onartuta geratzen da proposamena. Hurrengo puntura pasatuko gara, Presidente Andrearen informazioa, abendua izan da eta ja errepeteko hainbat aldaketa eginda, programazio kontuak ekarri dugu, ohiko lez, orain arte euki dugu zanak eta aurrerantzean eukiko dugu zanak. Gabonaldian sartuta gagozan bitartean ikusiko zenduen Gabonaldiko tematika presente dagoela orain dino urtarrileko programazioan, baina baita behukiko dugu ohikoa liburutegi zerbitzatetik egiten den programazioa literaturaren inguruan kontularia, bersadak eta ohikoak, eta baita behukiko dugu zirko emonaldiak, barruko zirko emonaldiak, gauza diferente baten moduan, eta baita behukiko dugu stand-up komedi formatuko gauzak, eta daukagun adinagaitik, euretariko baten, inkluso oso identifikatuak sentituko gara badagozan gauza batzutan. Gero, ohiko lez ere, zinema bat daukagu, umentzako programazioa, hainbat eta hainbat, humorea, erakusketak ere, ez dut nunkasan, eta erakusketak ere, eukiko dugu. Pregunterik ez badago, hurrengo punture pasatuko nintzateke, galdezkeak, eta honetan idatziz bat jaso dugu, EH Bilduk bialdutakoa. Mikel, irakurriko dugu? Bai. 1985 urtean sortu zen Getxoko udal euskaltegia euskara irakasteko getxostarrei eta geroztik 11 dira euskaldundu diren getxostarrak. Etorkizunean horrela jarraitzeko asmoarekin hurrengo galderak egin nahi ditugu. Zenbat ikasle daude gaur egun euskaltegia matrikulatuta? Azken urteetako ikasle kopuruaren bilakaerari buruzko datuak ere ezagutu nahi genituzke. Zenbat irakaslek eman dituzte eskolak euskaltegian? Zenbat daude lanaldi osoan? Euskaltegiko plantillari dagokienez, badago plangintzarik. Azken urteetako irakasle kopuruaren bilakaerari buruzko datuak ere jakin nahiko genituzke. Nola dago euskaltegiaren azpiegitura, espazioak, ekipamendua, material didaktikoa, aurreikusten alda hobekuntzarik edo berrikuntzarik datozen urteetan? Baldago planik ikastaro eskaintza zabaltzeko, ikasle kopuru handitzeko edo etorkizun hurbilan ekimen berriak sortzeko? Gu jaso genuen, informazio bat jaso genuen, jakin dezazuen besteok, horren inguan, baina, komentatzen badizkiguzu hor. Mikelek dinoan moduan, idatziz jasotzeko eskari bat egin eban, irakasle kopuruaren inguruan, hori epe barruan eta en plazo y forma, en tiempo y forma esaten da moduan, jaso eben, ez da? Baina aran dabe, galdera batzuk errepikatu egiten dabez, eta gehitu. Zenbat ikasle dagozan gaur egune matrikulatuta,
hain zuzen be, azkenengo datuek dinue 527. Ikasle kopuruaren bilakaera, egon diren bilakaera, urteetan gora bera egin izan dabe, baina 2011-12 kursoan egon ziren 675 ikasle, eta 2023-2024 ikasturtean 527. Baina esan beharrekoa daukagu, dagoen jaitziera, batez bere dala A1, B2 kurso bitarte horretan. Hau da, C1 eta C2 kursoetan, gitzi gora bera, mantendu egiten dira. Más menos, mantendu egiten dira. Gora bera dagoz, baina mantenduta dagoz. Zergaitik dinot hau? Uste dut oso garrantzitsua dela, eduki dugu zan azkenengo 40 urteetan euskalduntze politiketan herrian zein erkidego mailan, Euskadi mailan, hor egon da euskalduntze politika oso aktiboak, eta esan genke jende asko euskaldundu dela. Eskoletan ere euskeraz ikasten dugu, eta gaur egun be euskeraz ikasteagaitik titulo bategaz urtetzen dozu. Beraz, ez dago behar izan handirik euskaltegitara joateko aitatu dodan kurso tramo horretan. Bai ostera ja, titulo altuagoak edo ataratzeko hor ja laguntza ekstra bat behar da orain dino, eta horregaitik be ikusten da datuetan C1 eta C2 kursoetan ikasle kopurua, ez dago pikorik ez ez. Baina daukagune jaitzira nabarmena da, aitatutako beko kursoetan. Baina esan dakoa, herritar gero eta gehiago daukagu euskaldunak, eskoletan be euskeraz ikasten dugu, eta euskeraz ikasteagaitik ja ziurtagiri bategaz urtetzen dugu. Beraz, 40 urte honetako lanak merezi izan dauela, uste dugu, eta bere fruituak uki dauzela. Zenbat irakaslek ematen dituzte eskolak euskaltegian, hori da idatziz eskatu zenduan datua, baina une honetan dagoan irakasle kontratu kopurua, 23 dira. LPS-etan dagozan irakasle kopurua, 18. Horrek zergaitik errepeten, 18 daukagu zergaitik daukagu zan 23 plantillan, jakingo dozuen moduan, erakundu autonomoetako langileak laboralak dira, ez dira funtzionarioak, eta laboralak izan da errelebo kontratua hartzeko aukera edo eskubidea daukie. Beraz, euretariko asko batzuk, kontratu relebo baten dago sartuta, eta orduan euren relebistak dira 18-tik 23 bitarteko dagozan 5 irakasle diferentzi horrek. Errelebo kontratu kontuan hartu, hori 23. 13 100% dagoz, 5 erretiro aurreratuarekin, 150-ko lanaldiko errelebo kontratun. Eta 5 errelebista, 150-koa. Hau da, erdi jubilatzen dagoana 150-an dago, eta bere errelebista beste 150-an. Euskaltegiko plantillari dagokinez ze plangintzarik dagoan, jakingo duzuen moduan, euskalduntzea ez da udal kompetentzia bat, baizik eta Eusko Jaurlaritzaren kompetentzia bat, aberen bitartez kudeatzen dana. Beraz, plangintza guztia, aberi itzatzitako euskaltegi publikoa garan einean, abegaz lotuta dago egiten den planifikazio guztia. Eta abek markatzen dauzan hildoak eta hildo guztiak, baldintzak eta bete beharrekoak dira. Beraz, aberi lotuta dagoana. Irakasle kopuruaren bilakaren arabera, esan geinkena da, 2022 arte 17 irakasle gozala,
eta 24 arte 15 irakasle dagoz. Baina, bueno, esan dakoa, klasen bilakaera zein izan da, eta non daukagun ikasle murrizketa, ezta? Aitatutako A1, A2 bitarteko kurso guztietan. Zelan dagoan euskaltegiko azpiegitura eta aurreikusten dan hobekuntzarik edo berrikuntzarik datozen urteetan, jakingo duzu moduan, euskaltegia RKE-ko 4. pisuan dago, RKE eraikin barria da, klaseak egoera honean dagoz, zeu apurtzen danean edo hobekuntzaren bat egin behar danean detektatzen bada, udal eraikinari pasatzen jako abizua eta eurak horretan arduradunak direnez eta jakitunak direnez, eurek egiten dabez egin beharreko kontuak egin behar direnean, ezta? Eta materiala, erabiltzen den materialari buruz, euskaltegitik parte emoten da benean zeu zer apurtu dala, adibidez, arbel digital bat apurtu dala edo lokesea, teknikoari deitzen jako eta konpontzen jako. Konpontzen da, eta ez badoka konponketarik, arbel digitala barria erosten da. Eta urtero moduan, egiten dena da, aurrekontuak prestatzerakoan, euskaltegiari eskatzen deutzagu, ze aurre ikuspen daukien eurek, ze behar izan ikusten da bezan, eta maiganean jartzen da bezan behar izanak, gero aurrekontuetan islatzen duguz. Aurrekontuetan ikusi dozuen moduan. Beraz, baldago planik ikastaro edo eskaintzak zabaltzeko, ikasle kopuru handitzeko edo etorkizun hurbilan ekimen berriak sortzeko? 2024 eta 2025 ikasturterako egin doguzan ekimenak ohikoak alde batera itzita, egin izan duguna da bideo berezi bat egin dugu euskaltegiko 3 ikasle hartu duguz, euren esperientzia kontatu deiguen, ezta? Holan ikusteko, ez dakit ikusi dozuen edo ez, baina saretan zabaldu da, eta 3 ikasle eduki duguz, euren esperientzia euskaltegian saltzeko, eurak izateko lehenengo eskutik, euren esperientzia kontatzen da bena, gainontzekoak erakartzeko, ezta? Eta baita egin duguna izan da, arratsaldeko ikastaroren eskaintza indartu dugu. Arratsaldeko ikastaroen eskaintza indartu dugu. Eta gero, galdetzen den gainontzeko guztia, batik bat euskaltegi bategaz lotuta baino, euskera politika bategaz lotuta dago. Euskaltegi batek egiten dozena da euskerako klaseak emo. Euskaldun du jendea, klasen euskeraren formakuntzaren bidez. Euskera politikaren ingura, badakizue guk euskera plan bat daukagula, euskera plan horrek euskera zerbitzuari dagoko, beraz, hemen erantzutea ez dagokio, baina, euskera malgua izateagaitik, eta jake gabon sasoian sartzen gagozan, jakingo dozun moduan, esepa Eusko Jaurlaritzako direktrizak edo baldintzak bete egiten dauzela, Eusko Jaurlaritzako esepak jartzen dauze bideak, eta orain daukaguna da aldaketa bat egon da, Eusko Jaurlaritzak egin dauen guzti horretan aldaketa bat dago, jazta izango esepa, aroa izena eukiko dau, eta, herri mailan sartu beharko gara orain, behin Eusko Jaurlaritzak jarrita, aroa izeneko plangintza barria sortuta. Egin beharko dugu. Gertatzen dena da, metodologia osoa guztiz goitik bera aldatu egin dau sistema honek, eta orduan ez da aurreko metodologia erabiltzea eta egin ahal izatea. Egiten dagoena da, metodologia osoa aldatu beharko da, eta horretan dagoz. Eta, evidentemente, euskaltegia, euskera zerbitzuagaz harremanetan egon beharko da, aroa barri honen
inguruan berba egiteko euskaltegiari jagokon esparrutik. Euskalduntzeaz, ez euskera sustatzeaz, baizik eta euskalduntzeaz. Bai, eskerrik asko, informazio guztiagatik. Duda bakarra igual, hor daude kontratu relevoan dauden postu horiek, gero etorriko, mantenduko dira lan postu horiek edo desagertuko dira? Ikusi beharko da, ikasle kopuruaren arabera. Gure asmoa ez da amortizatzea, gure asmoa da mantentzea behar izana dagoan bitartean, evidentemente. Horretarako ere, euskera zerbitzuagaz beste lan bat ekstra egiten gabiltz, trebakuntza mailan ere jardunalizateko dagozan irakasleak trebakuntzan eta gainontzeko beste gauza batzutan. Edo itzulpenak edo horretan laguntzeko. Bale, dinot, porque orain ditugu 5 irakasle egoera horretan, baina ulertzen dut horrengo urteetan kalkulatuta administrazio publikoan gertatzen ari dena, beste hainbat izango ditugula errelebo kontratuan sartuko direnak, dinot, hemendik 8 urtera edo 10 urtera egoera ere izango ditugu beste hainbat eta hainbat errelebo kontratuan sartuta, orduan joango gara, gutxi gara bere esan duzun bezala, saiakera egiten beste moltako lanak ematera zerbitzu hori ematen duten egin. Baina gogoratu beti ere aberen menpe gagozala. Bale? Eta orduan hori. C1 eta C2-rako oraindino eskari potentea dago, egia da, A1 eta B2-ren bitarteko kurso guzti horretan, eskaria bajatu da, gure ume guztiak euskaldunduta urtetan dabelako ja eskolatatik. Beko maila horretan, gero ja agiri potoloak ataratzeko,